Historikoki ebaluazioa ohiko prozesua bai izan da irakasleak egiten duen kontu bat, eta normalean ikaste-irakaste prozesuaren amaieran gertatzen dena bai. Ikasleak ikasten duen hori azterketa batean erakusten du, eta irakaslearen zeregina izan ohi da azterketa hori zuzendu, eta horretatik ikasleak ikasi duen hori kalifikatu. Aldaketa etorriko litzake apur bat ikuspegi formatibo bati begira, zitzailea, hezigarria, tendentziak eta bai ikuspegiak aldatzen doaz, apur bat ikaslea bera gaitu dadin bere ikaste prozesu hori ebaluatzera eta nola ez autorregulazioaren bitartez berak gai izan dadin ikasi duen hori nola ikasi duen eta noraino ikasi duen arakatzeko. Baina eta hori nola? Edo zertan arreta jarri. Pare bat gako aipatu nahiko nituzke, batetik, ebaluazioa bera ekarri beharko genukela ikaste-irakaste prozesuen diseinuetan landu beharreko beste elementu bat gisa. Ikaste-irakaste prozesu horren baitan lortu nahi ditugun konpetentziak, helburuak, ikaste emaitzak zeintzuk dien, eta zein testu inguru eskaintzen ditugun horiek lortzera bidean. Zein aukera, zein testu inguru, zein jarduera proposatzen ditugu helburu horiek lortzeko. Eta bigarren gakoa izango da ez bakarrik hori ikasgai edo modulo konkretu baten barruan soilik diseinatzea, baizik eta baita moduloen artean edo eta inkluso lehenengo maila batetik bigarren edo hirugarren edo laugarren maila batera. Nolabaiteko progresio batekin irudikatzea ikaste prozesua bera eta ez bakarrik modulo edo ikasgai baten barruan gertatzen den prozesu gisa. Nolabait erdigunera ekarriz eta ikaslea horietan parte aktibo izan dadin bilatuz, ariko gara era berean ikaslea gaitzen, bere ikaste prozesuaren kontzientzia hartzen, erregulazioan trebatzen, eta beraz ikaslea bera ere izan dadin bera protagonista bere ebaluazio prozesuaren bide eta partaidetza horretan.